Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 13. atalera, 159. atala eta abenduan gare. Astero Gamerauntziaren Twitch kanalean izaten ga, atzaldeko 5:00 astelenetan, eta gero naiz irratian FM-tik astearte gauean 12 entzuteko aukera izaten duzue, eta noski hau bideoan, zein audioan ikusi edo entzuteko aukera izango duzue iBooks, Pertube eta bestelako plataforma batzutan. Gamerauntzia, Euskal Bideojoko Zaleon komunitatea da, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzue guri buruzko informazio guztia. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare betiko bezala, Arito Diriosola, eta Landerun zueta haupasuek. Haupa, atzaldeon. Arratsaldeon. Ja, benduen gauz, osake, bueno, azken ego txampi, Tapa gauaz. Hori da, oso urte densoa, oso urte danaz albistez eta jokos betea, eta ematen da, iritsi gala bendura hori aldatu barik. Dana bete inda, eta ze gertatzen da hemen. Eta nera nik uste epoka nahiko... Ni behintzat nire kasuan izaten da, epoka bat hotziten dunez, bero ez dunez iten, hobeto esan da. Eta nera jai izan da, jolasteko demorazko izaten detena, beraz. Goa dauzkatu barrak hartzeko, egia zen. Hori da, etxakiz hori azken. Ni be asko jokatu izan dut, gabonetan, ikusiko dugu aurten, zela daia zen gauzak. Azkenian, kontekstua be asko mugatzen dau, baina saiatuko ga, eta bentsat badaukoguna da zer jolastu. Eta hori da nire ustez interesgarria, eta nola ez, lehenengo albistea horti joango da, así que nire gaitik, kareta eta baixura albisteak. Hori da. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta esaten eban bezala, urtea bukatzeak bada ere, bideojokoen erauntzi gogorra bizi beharra dagoen jokan. Eta Landerrek gure webgunean, gamerauntza.eusen ipini dozkun bezala, eta ikusi baldin badozu albistea jakingo dozue, estudio handienek aspalditik desiratutako obrak ekarriko dozkuez, batzu, gehienei buruz nik uste dut hitz egin dugula hemen, baina oin badatozela, eta honei buruz hitz egingo dugu. Indientzako lekua be egon da, betiko oid bezala, azken aldian, eta estrenaldirik esanguratsuenak errepasatuko ditugu hemen, igual ez danak, baina ia daukarren agonakin. Lander, hasi? Bai, lehenengo estrenaldi handize, jabaitu honetakoak gaur bertan jasoko dugu, abenduen batien heltzen da Marvelen Cosmic Invasion beat'em up aventuria, PC-erako eta PlayStation, Switch eta Xbox kontsoletarako, osake, plataforma nagusitan eta ikusko dugu. Baina, justo, tamien edine moduen, irratsaioan hainbat biderrez aipatu dugun bideojoku hau. Tribute Gamesen joku barriz da, oindala urte pare bat, 3 urte igual, komente gendu noren joku, azken joku hori buruz, nina dortokan Shredder's Revenge beat'em upa ekarri gendun saiora. Eta hori apurbet jarratxo da ben bidien Marvelen Cosmic Invasion honegaz. Iron Man, Otsokume, Spider-Man, Marveleko izenan nagusi, eta beste ezagun batzuk batu da bez, nahiko beat'em up koloretsu, politxe, olako estetika oso bizi bategaz, oso dinamikoagaz, eta joka artesan aldetik nahiko frenetikoa, dinamikoa, kombo pilo bategaz, bakarkasen multijokalare izan aretxeko aukerie, jokalari bakoitzak bi heroi kontroleko deuz, eta euren artien komboak etxeko aukeri gongo da, orduen, moten deu nahiko beat'em up aldiberien, izaten ditzela nahiko joku errezak, ondo sartzen dizenak sinpletxuek, baina barruen nahikotasun nahiko txugaz euko dabela ezta, Cosmic Invasion honek. Osake gogo handiz, probetako, demo asko guztiaten, eta justo oindala 5 uste dizen dela, oindala 41 minutzu urten dire kritikak, analizizek, eta nahiko ondo jartzen dabe, osake, gogotxu beltzeko. Honek, analizi honek zeinek egindako daude, Orokorrien untxe hasi dire, edabideek euren embargo aukitzen dabe, eta untxe gabiztaranak ikusten. Ondo testeatutako kritikak, baina igual orain arte egon dienak
hori, enbarruakin, ez? Eta Hori da, ezin hori izan da. dira zabaldu. Vale. Hori da, Ez diela azkenengo orduko kritika batzuk oine, pum, hasi eta beria indakoak, ez? Hori da, joku bera, uste kontsoletan ja estreneko zala, Steamen untxartadeko zazpiretan estreneko da, segurunik. Baina, karo, Davidiri harina probetako kodiek bidaltze dutxiez, eta gero enbargo txubet, joku estrene aurretik, batzutan aste beti zeleke, beste batzutan aste pare bat harinau, beste batzutan egunin bertan, kasu honetan moduen. Baina bai, ja Davide serizoari edo handiziri buruz berrotan gabiz behintzet, eta horrek denpori ukidabe probetako ez. Vale, bai, salgai dago ja Steamen adibidez, 27 eurotan, 110ko deskontu batekin, eta pentsatzen dut, itxura ona eta lander gogotxo gongo esala probatzeko, eh? Ni bai. Demoa bejolazteko zinuan. Hori da, egon zan Next Festan, uste duntxe momentuen bada bizla demogaz, probetako keri dauela esango neke. Hori da. Teko torre Steameko realdi biztan. Badago aukera. Eta demos ondo dago, bi maila atxu dire, baina eroin nahikotxu jartzen da bez probetako, online bejolaztu leke, orduan nahikotxukun dau. Eta egiz da joku honek igual, erosteko ez dutela inungo presarik eukitzen, eltzen direta punto. Baina gero gogo sartiotaz, osake itxetu. Bai, aritziztatat esango, baina bite mapa gustatzen da jatu eta superheroiak, ezin da galdu. Bai, nik uste neko kombinazio hona dela, bat Marvel zaleak dienantzat, eta bitama markatu bitenapa landerk esan du bezala, neko ondo dagoen, da oso kolorizua da, polita da, goratzen du estilio aldetik garai bateko bitenapak. Beraz, neko itxura hona. Lander, ulertu izut? Agian gaizki ulertu dute, baina pertsona batek bi pertsonaia kontrolatu ditzazkela jokalaria batek esan nahi, no? Nola egiten duzu olakotan, ze olakotan mugitzeaz gain borroka egiteko zekin behituzu, bi pertsona ez da pixkat komplikatu izan? Baina ez da aldi bereko kontu, Bi aukeratzen duzuz, da gero konboak etxerakoan aldozu bestie deitxu edo inbok esango dugu. Bale. Eta lagundu itxu zaitxu edo inboke berrien aldatu itxuzu momentuen da zure aurreko pertsona itxe bertan geratzen da kolpe batzu jaurtitzen orduen. Horregaz jokatzen eba purru eta Jacqueline hau etxeko, ez? Hau da, etxaizek airi mantentzeko eta horreri sorabiatute edo estuni eta dozen bitxartien arazo etxeko, kolpiek etxeko joteko. Horregaz jokatzen eba purru jokuek. Egize da igual estekola kriston sakontasune, baina nahiko simple jokatzeko eta aksinea apurrote eukitzeko oso ondo dago izan, Bala, eske kuriosoa zan da, beste. Bai, benetan itxura ona. Eta, bueno, hortik baita pasatzen ga bihar estrenatuko dan beste ez jokua bera, baina bai bertsioa, izan be Assassin's Creed Shadow Nintendo Switch birako bersioa aterako dau. Eta, bueno, kasu honetan, abenduan 2an estrenatzen da. Eta Ubisoftekoak, eren notizia honen ostian, saiatzen diez, Switch 2an estrenatzen joku hau. Eta, badakizuen bezala, daukogu batzuntzat polemiko, ez batzuntzat oso egokia. Ni bentsate gogua daukat jolasteko, ez jolastu oraindik, baina nik uste dut lehena bero berandu hau, aspaldi jolastu garen nagola Assassin's Creedak eta hau jolastuko dutela. Eta hau da, Japonian oinarritzen den Assassin's Creed berria, eta daukogu alde batetik Naoe ninja bat, emakume bat, eta bestetik Jaske izeneko atzerritar bat, ditzezotela ninja beltza, berez historikoa da pertsonaia, eta ez dakitze puntutaraino eta nola, baina bai existidu omen zan, samurai hau, eta, bueno, horre sartuko ditugu gure historioan, betiko borrokak, eta akzioa da ardatz. Orduan, bueno, haber ze moduz ikusten dan, Switch 2an, teorian ondo joan biako litzake, ez? Errendimentua Switch 2koak eman biako leuke. Hortxe hauka zalantza eta galdetzaikoan, ea reviewik atera alden onena, ze jolasa oso potentea da, eta ez dakit Switch bila pentsatzet jetxiko zutela kalitatea pixkat, baina bildurramatik talde hortatik nola jongote. Nik ez da jeitsi, ez? Igual optimizatu egin biako zeben, baina onjokan ez ga iritsiko, ez? Switch bila ja hola geratzen dane puntura, ose uste duzue? Hombre, suposatuz konsoletako top bat dela grafikokita, nik uste eta arreskori badagola, Damian? Ikusin behar. Kara, hemen azkenien sartzen gara, gauza askotan be bai, ez? Kontsolak, bai, igual alderatzen badugu Xbox Series isa bat,
Assassin's Creed Shadows hortxe dagoela, ez? Eta ez da horren kontsola potentie, horren jazte zapetxetan, bueno, Switch bizek zeba zingo du mugitu, eta segurunik muga batzuk egongo ziren, ez dut ikusi ezer errandimendu aldetik, baina pentsen aiot ibilko dela, bere mugakaz, bere izmena, frame rate, gero grafikoki bajatuko bien, ez? Igual, itxaran ez dior nodo ikusko, karga distantzizek beste, estire horren besterakoak izango. Baina, bueno, pentsen aiot momentuz Switch bize nahiko ondo urten dela ikusitxe, nahiko potenti dela ikusitxe, gero igual ondioko garatzaileeko itxion birko dire, edo ekizin birko da bertarako programetan eta optimizatzen. Baina, bueno, pentsen aiot ondo helduko dela. Igual ez, eta igual Ubisoftek hanki barruera sartu dugu, eta desastre bada izelekela. Baina, potentzialdetik ondino moldatu. Nibe landerrekin hau, espero dut, A ber, ikusiko dugu. Nik uste, interesantea dela jolas hau, landerre zau nuke, holako grafikoki potentia dienetatik lehenengo jolasa dela Switch birako, ez? Bai, zazkinen Cyberpunk eta honek kontuten hartu behar dire, baina igual Assassin's apurtu sartxua bai. Hori da, apurtxu bet ganeti dau, gaur egun Cyberpunk oso ondo ikusten dela, Eta Switch bizen ondo urten dela irakurri zen dut, osake, bueno, a ver. Bai, Cyberpunken espansioa DLC-a nahiko exigentia da. Daukan eszenario gaitik eta, hori be, bueno, baina bai. Eta gero jaten gustau, eta bueno, pentsatzen dut, hau betiko izango dela, baina da kartutxoen kontu hau, eta orduan, Nintendo lortu arte itxia kartutxo txiki hauak eta hori dana, honestak gainera hemen kasu honetan txikiagoa posible izango zen, baina kode digitala izango da, ez da izango kartutxo bat jokua da karrena, third party gehienekin gertatuko da bezala, hirugarrenekin, eta, bueno, hori, fisikoan erosten da benak, ez da erosiko giltza bat baino. Eta hori da pixkat tristia, baina tira. Bai, hori da, kusi da, txek aresti dauzela antzadan ez, honek, memoria bizabuko kartutxoak. Bai. Baina, karo, monopolioa bera dauka. Bai, suposatxo bai etxe, baina adibidez, justo Cyberpunkek, bai eukitxe ban jokuek kartutxo barbuen, oso kerrezpana bien. Bai, Cyberpunkek da third party ustot bakarrenetarikoa, kartutxua berak ordaindu da bela, galera bat suposatzen dutela, baina, karo, azkenean badauken nire ustez beste sensibilidade bat, ez? CD Projektek, bentsat, hortan, eta hori ondo egiten dabe. Bai, eta igual helduko momentu bet nuen merketuko da bez, edo beste akordioaren batera helduko dire, eta joku egia kartutxen ikusten gabiz, baina niri be amorratu itxestez, azken filen. Fizikoan erosi joku bat, eta kei bat eramatia, nik ez dut oso ondo ulertzen. Eta bitxo niri joku esklusiboki, baina, erosten basu fizikoan, zozegatxe da. Hori da. Eta gero, askok esaten da bena, bentsat, ni dakiten punturaino da, hori, Nintendok berak, daukala, ez da bela lagatzen, beste kartutxo batzuk erabiltzen, ero, beste kartutxo batek egiten, inori, bere konsoletan erabili aldienak, bera daukala monopolio hori, baina, karo, bakarrik eskaintzen ditu 8 giga eta 64 gigako kartutxoak, uste dut. Eta orduan, karo, zuzabiz monopolizatzen, gero gainera presioa gora egiten dutue, ez posu lagatzen, ez? Beste norbaite kompetentzia egitea, ezin dozu kompetitiboa izan, eta orduan, berak beriak baizartuko ditu hor, baina hirugarrenekoak esango da betxua. Saltzen dut aldotena, ipintzen dut menekia, eta aurrera. Hori be ulertzeko da, azkenean joku baten salmentaren 20 euro, 16 euro finko eraman behar baldin baditzu, ez? Nintendok bere kartutxuan, joder. Jo, gero petxera, zerbitzari zen aldetik begongo gara kostu betor, ez? Hazen zen, ez dakitzelako pisueko daben Switch bizen, baina PC-en 115 gigadekoz. Bagotie milaka erabiltzai, ez? Bale, behin deskarreko dabe. Instalazioak egiten, bai. Hori da, azkenin horrek be, zozer suposatuko du Nintendo. Nik izte, bai, ez dakit. Bai. Baina, itxuridan ez akordio gola dago, eta ia ba. Bueno, Assassin's Creed damienek esan du bezala bihar iritsiko da, benduak bian, eta egun berdinean iritsiko zaigu jolas oso mitiko bat, Red Dead Redemption lehenengoa, baina kasu honetan iritsiko zaiguna da konsola edo generazio berritaraz, ezken finean PlayStation 5, Xbox Series, Switch bian estrenatuko da, baina baita ere, gaur egun jakinik mugikorrak daukaten potentzia zenbait konsolaren betekoa danez,
Android eta iOSen ere izango du eskuragai. Beraz, jolas oso ona, Rockstarrena, naiz eta nei partikularki itzaizkit bakeroen eta mendebaleko ze hauek gustatzen, baina egia da jolasa oso ondo daula da. Eta interesantea, jende asko esaten zuen, zeatik ez zuten honen zea egiten. Zeatik ez zuten ekartzen jolasa, pentsatzet pixkat ze izango dala, gainera. Zerbait haueltuko zutela, tekstura badia edo. Eta generazio berrian atetzeko, bueno, ja jolasa, jendea bauka aukera. Bai, berez, ikusi gendu noin dala gitzi PlayStation 4 Switch originaleko eta PC-ko bertsioak ikusi gendu zen, eta oin da apurbet horren barrero, moldatu dabe, adibidez PlayStation 5 eta Xbox Seriesen lauka bere izmena, 60 FPS gaz, HDR dalako gauzak aipatzen dire, Switch bizen Joy-Con agintien sagu modalitate hori erabiltzeko aukeri hongo da, orduen, apuro jundire moldatzen joku mitiko hau beste plataforma horretara aruteko, gero igual nagusi zena da berez, gaiu mugikorran port hau, ganea Netflixeko arpidetxa barruen sartuko da bela, osake jente asko gara alduko da segurunik. Baina landa be, jentik espero gana zan Red Dead Redemption 2 eguneratutako bertxine bat, PlayStation posterako da Xbox Seriesetarako, Switch birako bai igual, eta horren esak garratxiko da be, onjoko zurrumur da horren bueltan, azken finen ikusto bigarren orokorrien barriz haue, baina aldi behirien joku hobi edala be bai, oza, gaur egun karagarriz izten jarratzen dugu, bigarren jokuek. Eta apuro geratu dela, aurreko belaunaldi zen tasketa, Eta orduen, batez be, Switch birako ekartzie salto handiz izango zan Rockstarren txat. Horren, momentu Red Dead Redemption haudeko barriro. Metxetel du dela, beste plataforma honetara, naiz eta eurreko bertsinak eukin. Tempora luzez egon da galdute PlayStation 3 eta Xbox 360 kontsolatan, eta posteko da olako joku mitiko bat beste plataformatara tanatara eltzie, naiz eta Rockstarren politikak hasi zen, gareztit urteko asegurenik, oso esatxuek. Egize da, PlayStation 4ko bertsinua, Switch originaleko bertsinua erositxe dekienak, doan jasotzen da bela eguneraketia, hori be aitortuen behar jakia. Xboxen kasuen euren retrobateria garretasun sistema barruen doa, osake Xbox 360ko erositxe bai eukiko bazen duen Xbox Seriesetan be doan jasotzen duzu, asko da, Bai. Ordu, posteko, nik uste dut kresten joku dela lehenengoa, naiz eta jasartxo geratzen da batez grafikoki eta, baina horre eukitzie, liburte izan eukin biherreko joku da, zeke posteko da, buelta txupare bat emoten egotia. Eta, neba zue, Damian, horrengoa bazgoaz, eta, bai. Bai, horrengoa izango esan, Elden Ring, Night Rain, The Forsaken Hollows, eta Elden Ringen azkenengo abenturak, azkenean lehen espantzioa ondizea jasoko dau, Forsaken Hollows, esan dugun bezala, eta hori izango da, abenduan lauan, From Softwarek, Bandai Namcokin batera, etara da ben espantzio hau, egia esan, hori gu justo Night Rain oso saliak ez gaizan, ez? Ez dakit zue probatzeko aukerarik eukido zuen. Eldu nahi etzan noiz, baina presabarik barriro. Bai, rollito hori azkenean asko aldatzen dago gure Soulsen estilo hau. Eta, kasu honetan, protagonista berrixak, arerioak, armak, ekipamentua, sekretuak, eta bestelako batzuk gehituko dituan Shifting Earth, ero lur aldakorra izeneko ekintza gehitzen dotza Night Rain originalari. Nik oso garbi ez dut euki hau, Juan San Astian be honen inguruan bueltaka, azkenean aldatzen doia zela bezala inguruko gauza guztiak, ez? Ez dakit oso ondo zela implementatuko da ben? Claro, gauzi da esplore bierdosun mapa hori, naiz eta roguelike izen, roguelike edo Battle Royale estiloa eta arerizoan kokalekuek eta aldatzen doaz, gero, goza batxo bai matetzen dire bardin. Lur aldakorro negaz, joku originalin begote zirela, baitzen dozunea purtsuek eizago aldatu, etxai nagusizeko albestatxu dire, altxorrak eta kokalekuz aldatzen doaz, orduen, da purbet, mapa orokorra berbera izen arren, gozatxu batzuk aldatzekoak azkenien ikesteko goizak eukitzeko, ez? Eta gatzada piperra moteko jokuri. Hori da. Eta gero, erakargarri izan leikena Dark Soulsen salientzat, amildegiko Artorias, ero Artorias from the Abyss igongo dala buruzagi bezala,
Eta gogoratu behar da, lehenengo jokua eta DLC-akin batera ez, kontutan izan da, igual da, orokorrian jendeari gehien gustatzen jakon bosetako bat. Orduan, bueno, ikusiko da, zer moduzko izango dan. Egia da, neri sekula pertsonalki jatela oso ez gogorra ez luzia. Igual da, ez, bilda gaitik edo, baina ez dakit, imaginatzen dut hemen Nightrangen baita ikusitza zein dan jokuaren helburua eta potentia izango dala. Eta daukan inguruko aura ero horrekin, seguramente ikusteko gogoa daukat, ja, irten eta bideotan, aber jendeak nola, ez? Nola egiten dutzen aurre. Sartu haute, partida bakoitzan, uste izaten dilea, 3 egun bezala pasatzen dituzu eta egun bakoitzan amaeran bosa, eta ero azkenengoa bos handiena bezala. Bos handien hoietako bat bezala sartu haute Artorias, nik ikusi ditut zenbait gameplay aurreko Nightrainenak, eta bos azkenengo horiek oso zailak izaten dira garaitzeko. 4 pertsonan artean, ondo koordinatu hartzea, bosak eukitzen du reportario oso handi bat atake estiloekin, bizitza izugarri dauka, asko kentzen du, hortaz, horrela sartu baute, bai, desde luego, zaleak ez ditu zeakin, gogo txarkin lagako, benetan boso Eta galdera bat ikusi dozula zuk gameplayak. Bos bat zugia ezagutzen dozuna, ze puntutaraino aldatu dabe, Nightrain honetarako? A ber, adibidez, Dark Souls bateko beste boss bat dago, alkantarillatan dago dragoi moduko ura. Gaping Dragon. Hori hau bat. Hori da. Hori ere badago sartuta eta, karo, bai, osea, mekanikak aldatzen dira, ez da boss finala bezala, tarteko gauza bada. Eta bai, mekanika pixak aldatzen dira. Nik uste zea gehiago dauzkala, repertorio pixka eta handiago daukala. Karo, garrantzia handirik ez diote ematen. Horretik izaten dut, Artoria sartzen dute bukarako boss horietakoa bezala, nik uste eraso repertorioa eta estenatokia eta bastante zen berko lioketela, zabaldu berko lioketa. Nik gustatuko letzeake bukaratako horietako izatea eta amildegian izatea azkeneko borroka hori, hango rollo guztiakin, eta ez dakit igual zifa saltzea, ez dakit izalaizke alako cameo bat. Kino bat, ez? Hori da, baina ikusi beharko da. Ulertzen dut baita ez dela erreza jada inda daukasun pertsonaia bat, eta bat Dark Souls bat, bere limitazio zauzkana atake motetan eta barretabar, Elden Ring bezalako mekanika azkarrak, eta barretabarretara adaptatzea, baina bueno, ikusi beharko da. Hori da, oso ondo. Bueno, eta hau gogo daukat entzuteko horrengoa, Lander. Bai, komentu dugu Nightrainen espantzioa abenduan 4 estrenetan dela, eta egun berien helduko jaku urteko bideojokuri desiratunetako bat, eta Nintendon altxor handiz izango dana, edo hori espero dugu bentset. Metroid Prime 4 jasoko dugu azkenik, Beyond da azpitituluegaz, 2017 urtien ezagutu gendun, E3-en, alako teaser edo aurrerapen txiki bat eskuenean, urte pilo bat ez desagartut egon da, eta azkenik, igez, justo joan den urte bukaeran erakutsi eskuen lehenengo trailerra, eta, garapen nahiko luzie, oztopo pilo bategaz, arazo pilo bategaz, baina lortu dabe bukatzi, Retro Studios deku gaurrien, baina beste hainbat talde egon diratzen bebai jokue garatzerakoan. Eta azken finen dekogu, Prime Trilogy zen jarraipena, hau da, normalien Metroid jokuek, alako bidez, alboko scroll mekanikak eta jokagarritasun edekie, baina kasu honetan Primeen lehen pertsonara mugitzen gara, Samusen bisore barrutik jokatzen dugu. Eta bertako mekanika, oinarrizek berreskuratzeko asmo hori dekie. Orduen, esplorazioa Metroidvania badazken finen, esplorazioa tiroak, abilezizek lortzie, beste leku batzutera iriztie, hori da apurbet proposamen orokorra. Oingo honetan egizan, Switch originalako izen da bat ez be, Switch birako datorre, bere berzio propio duko dugu, baina Switch originalako izen da, nahiko eta grafiko potenti dekola zan bierra dugu, Switcheko azkenengo joku handizetako bat izen da. Eta, beste barretasun batzuk berakutsi dabez mekanika aldetik, adibidez Samusek horako botere ziko duko dugu, atiek irikitzeko, erasoitzerakoan, hortik jungo dira apurbet abilezi berrizek,
motorra ikusi gendun, ze Metroid Prime 4 Beyond den olako mundu irekiko, nik uste dut espazizoak beste gune batzuk konektetako mundu ireki bat egongo da, eta bertan motorragaz ibilko gara, sekretu bilatzen, borrokan bai, motorrak erasotzeko da mugimendu propio eduko deuz, orduen hortxe bezakondu da apurbet retrokoak. Ikusi biku, jazelan urteko dan, lehenengo preview edo alako trailer luze bat kaleratu binoen da lagun batzu Nintendokoak, eta bertan jenti apurbeta zerre itxi bien, ze ikustezan Samus beste soldadu bategaz, soldadu berbaitzen, tutorialerako azalpenak emoten ebazan, txapatxu nahiko moten bala ikustezan, bidizoan. Eta, karo, justo Metroiden girotxie apurbete rolloa da, Samus bakarri dagoela planetaz ezagun baten, topetan dagoela egual noiz ipeinen beste pertsonaren edo beste izakiren bat, baina orokorrien bakarrik egotien sentipen hori da Metroid berezi bilakatzen da bena. Horren ikusi berko dugu, igual bakarrik tutoriala lutut egon dala, soldadoren kontuena, ez dakigu benetan ze puntutaraino helduko dan, gizago egongo dizen, zelikela bai. Baina gogoz jokatzeko, ja zelan urten dan. Ja patxuri heldu jaki, edo erosi dabe, ibildire probetan, hau bai, Damian honek jaztire edabide ofizialak izango dugu, baina, dinoenez, nahiko ondo dau, osake, a ber zelan heltzen dan Metroid Prime 4 Beyond. Osando. Nik horrekin lotuta, Lander, esan ez du, elkarrezketa tutorialan abezela, batzutan gaurrengo jolasai faltan gehiagizko erutzen zaitena da, zenbait jolasek eta aurreko batetan jolas batea sartu nitzanean esageratu iruditu zitzean, tutorialak egiten dituztela gauzari simpleenare adierazteko, osea, saltoa, nola mugitu erazuen pertsona, eta da, pixet, utzi oso jendea ire bere kasaka gauzak asmatzen. Osea, nahi batzutan esageratu irutzen zait tutorialak. Baina gaur egun jendeak eskatzen dago, bai, hori, Mugitzea, bai, ezkerra eskubi eta salto itea Ja, bai, arrazoia daukazu baina. Zenbait gauza, bai, argi dago zenbait jolasetan, komunidala tutoriala jartzea, baina gauza horieke, baina, bueno. Ez, hor dago debat handi bat, ez? Ba, ez, nik ulertzen dute honek egun, eta nik askotan tutorial batzuk ez ditut aguantatzen, baina, karo, egia da, generazio batetik gatozela bai, nun lehen mentzat, ez, gutxikia ginean esan existitzen tutorialik. Ja, hori da. Baina esan oso horra. Eta gero bai pasatu ditugu epoka batzuk, nire ustez, oraindik eta oin baino txarragoak, zentzuan dana esatez otzuela, ez, eskutik eramaten zintzuena, eta bueno, horri biliko da, nire ustez, fluktuatzen gora eta bera. Baina bai, batzutan gehiegi, eta hori bene urtzen jakin behar da. Eta gero igual, kistan txapa baldin bada, jendiak ejatzen bada, hasi mosten. Hori da, oin gogoratu nahiz, ezken nintzen gogoratzen ze jolaset dantzan. Azte aukera honetan, eta ez da egitu horreindik egon baina Battlefield 6 libre onda ibiltzeko. Eta etzan jolasteko mugimenduan are zan, menuan ibiltzeko. Eta desesperantea zan zenbat menuko gauza. Eta geratu egitezan, ez? Esplikatzeko. Menua nola funtzionatzen dut, zan pixak, basta ja. Jolastea nahi, ez den nahi. Baina, bueno. Ezkenia tutorialak eta tutoriala dauz, aldire egon batzuk super luziek, baina jokuen ondo integratuta dauzenak, erritmo nadekienak, baina bai, ja menu baten tutorial arte hotxen momentuen. Ez hori da, pasa. Akabo. Pero obligatzia ez tutoriala egitera, hori aukera eukitzea ez izateko. Hori da, aukera izatea gutxienez, baina, bueno. Batzutan mateu papilla bezala dana mastikatuta, berretik gutela. Bitxu, seguro nik eko dugu tutorial nahiko potentie, urrengo bideojokuek. Hau abendu lauen esternetan da, Octopath Traveler 0 da, PC-erako da, barrero PlayStation kontsolatarako, Switch kontsolatarako eta Xbox kontsolatarako ikusko dugun Square Enixen JRPG aventura barrize da. Eureko bizek nahiko balorazioa jaso bi izan, eurek izan ziren izen lehenengoak edo esango dugu, HD bide estetika bera biltzen ez, inoz aipatu dugune Dragon Quest, Triangle Strategy talako bideojokuetan, apurbete JRPG zarran estetika hori eguneratu teizten dozkune, bide zeiniru de elementueken azteta pixel art oso politxegaz, ederragaz, kalitate handikoagaz. Eta, azken finien da, txandakako borroka ikusko duguz, story potentie, esplorazioa ez, JRPG-en oiko elementu danak, ize
Final Fantasy zar barrizek dizela esan lehike. Kasu honetan, Octopath Traveler 0 hau nahiko berezize da, ze mugikortarako estren esan Champions of the Continent tituluko pertsonaizek ideiak hartzen deuz, joku hau zan alako doako gatza elementuek biltzen bazen joku bet, horrek kenduengo dabez, historiz apurret aldatuengo dabe, eta moten deu nahiko lan txukun eta sakona indabela. Horretaz gain gure pertsonaizek editoriega sortuko duguz, moten deu zentsu horretan lan nahiko potenti indabela. Eta horretaz gain, historiz edo apurbet, dure jaioterriz zuntxitxute geratzen dela gerra baten ostien, edo olako konkistatzaile batzuen ostien. Eta hori berrera ekitzen bilko gara, orduen, herriz erraikitzerakoan kudeatxerek eta elementu egongo dire, horri bilko gara apurbet, gauza gure gustora jartzen, Animal Crossing izango basa moduen, edo Minecraften elementu nazteta. Horren nahiko txukun emoten dugu, gauza asko deko zela, baina ia zelan urtetan da, nik usko dugu. Bentsat da saga nahiko konsagratu bat, ez? Eta ja nire ustez jarraitzaia be nahiko bideratuta darenak, ematen dutzen, nahi da bena. Nik berez hartu noan bat, baina, karo, denbora asko eskatzen da honek. Pia. Asko. Orduan... lehenengoan arazo justo hori zan askon arabera, zulo bat zala lar sakona, eta ganera erritmo aldetik eta zala horren txukune, ekibazen bere saliek, eta bigarren agaz hori zen nahiko betu biela irakurri noan, eta erritmo aldetik asko zobetu dauela, balorazio bideko zero horren bigarrenak, osak egia, irugarren honegaz, osak ondino gizau txukune. Horea. Bueno, ja abenduan lauan, Octopath Traveler 0, eta abenduan 8an, Skate Story izango zen, jotengo dan jokua, honi buruzko analizi txiki bat, edo demoan inguruko analizi bat inzeban Landerrek, hemen saioan, eta nire ustez, nola deskribatu, monopatin gainean igo eta infernua zeharkatzea. Eta, horretana kristal itxurako atal grafikoa dauka, dana, tipua, pertsonaia dago kristalez eginda, eszenarioa be oso bereziak die, argistapenaken jolasten da pila bat, dare, simboloak, enfokia, kamera, dana da oso berezia, eta nire ustez hori estetika aldetik da gehien destakatzen da joku honek. Baita, hemen uste dut deabruak eta erasotzen dituzula, azkenean zabiz borruketan, eta badago historio bat, infernuaren ingurukoa, eta gogoratzen dut, komentatzen zinuala, trikimaioak eta oso gauza ikusgarriak egin lehizkela, baina pertsonaia bai dela oso ahula, oso auskorra. Bai, borroka baino gehiago izan dira normalien, diaburrek arritxie edo arrapetie, olako gauzatxuk izan dira gehiago. Baina bai, trikimaioen aride da oso Tony Hawk esango dozentxu baten, baina apurbetik heldu haue, horren soroa, eta gure pertsona ditze bari, azkenien jauzizkero kristaleskoa izan da apurtu egiten da. Baina, ez haitxu askorik zigortzen, bez, proben ebana gaitzik demoan. Baina, bai, estetika aldetik pasada bat, bila guzti bat, soinu bandi bai patxeko da, oso ederra, jokuen estetik bat etxen da bena. Eta orduen moten dugu, bai, izango da oso divertigarriz, oso berezize, baina aldi berien, bere harima izaera hori kontuten hartzeko izango dela, eta denpori egaz, geratuko jakule, esamen, indi berezitxuen artien lortuko dela bere txokoa. Desde lago kuriosoa, azken aldian, hola jolasak, zerbait ezberdin azkantzen duten horietako bat dala. Nik uste orain ez, baina urrengorteko indi jolas honenen artean aurkitu zaukegula batipat hori artistikoki desberdintzen da atal horretik. Igual besteare ondo dago eta merezidu, baina artistikoki daukan diferentzial hori nik aspaldian ez dut ikusi jolas bat hain diferentea ohikoa denetik. Bai, nik uste tiragarri zanien aspaldi, Devolver Digitalen eiruko aurkezpenetako baten, esasi eiruko baten, eskepekitza da izartu diakun eta denpori gazbe hobetzen da hobetzen garratxo asuntoak. Urrengo jolasa egun berdina aterako da Skate Story dena, baina jolas
guztiz diferentea da, ze azken finean Flight Simulator 2024a PlayStation bosterako aterako da, horreko irratxe baten komentatu genuen, jarraitzen dula Xboxen estrategia hori bere esklusiboa diren jolasoiek PlayStationen kontsolara eramateko ideia horrekin. Kaso honetan ez da Halo bat edo Forza Horizon bat bezalako jolas potentea o kontsola saltzailea, honek. Bai, jolas batzu salduko ditu, baina nik uste bestela jolasan oso nitxozkoa dela. Baina, bueno, pozgarria, PlayStationera daukaten jendeak ere disfrutatuko dula jolasaz. Eta, bueno, ez zait irutzen asko salduko dunik jolasak, eta ez zait irutzen retentzio handirik izango dunik, ze normalean olako jolasetan retentzio aukitzen dezunean jendea PC-en ibiltzen da. Hortaz, baina, bueno, aukera hor dago, pero ikusi harko da, jakin nahiko nuke Xboxen partetik, rentablea ateratzen zaion porta egitea, gero salduko dunakin kontutan hartuz. Baina, bueno. Bueno, betzera gaur egun, egongo dire azkenean kostuek portanak, baina aldi berien Xboxek badeko zela estudizoak eta jentie horretan, ez? Berezitzen dizenak eta badekin aia ibilbide bat mundu horretan, ez? Nik nabarren dugueneke, dana dela PlayStation VR birako funtzionalitateik da bela. Ez talduko segiduen, argitatu da segizen, 2026-ako iragarri da, baina igual jente gehitxo erakartzeko baleseko dugu, aldi berien VR bizeko sonitxosko gaiu dire, baina jente probe gureko dugu, izan, funtzionalitate honegaz. Jende bastante hauka PS VR biak, Hau da, PlayStationan plataforman, bueno, jende bastantek. Hola, emango du gehiengo daukala, baina esanet, nahiko publiko badauka, eta esateuta diez, jolas batzutan Gran Turismo hauetan oso ondo dabiltzala, así que igual jende hori animatzen da jolas erosi eta sobre todo zentzua daukalako VR betaurrekoek jolasak eskentzen duenekin. Hortaz. VR bat, dala pilotatzea zerbait eserita, hori da. Da, momentu honetan da, egin zeinken gauza honena. Bai. Gero igual Half-Life Alyx eta horako altxoa. Bai, oso ondo darela, baina egia da, horrek funtzionatzen da ja berez, osea, daukizu, zela da, muga hundienetako bat ekidin egiten da, oso. Joku badeko Euskarriz pezien, VR-erako, edo lehenko bidara ofizialki, izan nahi dut, Bai. Ibiltzen naiz, osea. Bale. Bai, ofizialki dauka. PC-era ere, bueno, 24a uste eta ziratik etorri zela, 20an bai uste beranduxiago sartu zutela. Baina bai, PC-en jende asko kezkatzen du VR-ean ezaugarri izatea. Eta merezi, benetan. Jakin je bat ez Xboxek VR aldetik, bueno, nioz ez da belaina postazen doa, ez toga ginez. Baina, bueno, gero baita ere ulertzen da, ez? Aurrekoan aipatu nuna Microsoftek soporte utzi badio matea bere VR plataformari, igual tiroak hortik ulertzea dituzu, zeatik inoiz ez den Xboxerako VR-rik atera. Ja. Bai. Bueno, Lander, ez dakit, gero, zenbat argitalpen egongo dien, ez? Abenduan, baina pasada da, ez? Praktikamente egunero daukagu itxaroten dugun jokutako bat. Eta, inkluso batzuk salto egin da, ez? Esan dugun bezala, albistean pare bat gehiago egon lizke. Eta, orduan, urrengoa izango litzateke, kasu honetan, Warhammer 40.000, Rock Trader, nioin oso sartuta nago, Warhammerren izan be fantasira gabiz jolasten gure rolariak taldeakin. Ez Wargamera, ez miniaturekin jolasten da mai jokora, baizik eta papeleko role klasikora. Kasu honetan, Warhammerren kasuan ez da lain klasikoa, baina, bueno, 40 urte badauzka, papeleko bertsioa bai, orduan, zentzuetan, igual ez da izan hain famatua, baina hor egon da. Eta egia da, Warhammerre badaukala berezitasuna, ez? Esan behar da, amerikanoak ez bezala, britaniko dala izatez. Eta dauke umore puntu hori baitxe inglesa, orduan, dana hartzen dabe super serixo, baina koina alde batetik. Orduan beti dago iluntasun horrore, rollo sci-fi hori, baina badauka gero umore asko. Eta Rock Trader hornek berustu dut lagatzen dabela ikusten, ze gameplay batzuk ikusten egon naiz.
eta jo, benetan itxura ona dauka, Eta ni ez nago oso sartuta 40.000an, egia da Dawn of War ibili nitzala bere garaian, lehenengoan oso gustora, baina gero naizela asko ibili, baina jo, sartzekotan seguramente Rock Trader honetara sartuko naiz, eta nik uste dut lehenago ero beranduago jolastuko dutela, eta hau esan da, abenduan 11an irtengo da, Old Cat Gamesek garatu da den joku hau, azkenean da taktikoa, RPG taktiko bat, eta bueno, 40.000 tankia sartzen badut esan, gogoratzen dutena gaitxiko lasan, taktikoa da. Hori da, azken finen, zako dugu, desberdintasunek aipatute, Baldur's Gate estiloko bideojoku bet, Hori da, baina, karo, gaur egun, ontariko rol jokua ikusi dugun nola gerturatu dien bebai zentzu batean, puntu bateraino, pausekin eta txandekin, gero eta gehiago XCOM eta rol zarra David pizka juntatzen. Gertatzen dana, roleko honek ero badaukela igual gehiago historiarekiko, kontinuidade gehiago akzioan bertan, ez dala extrakzioa, sartu irten eta beste zerbait, Baina pizkat rollo hori be mantentzen da bela, imaginatzean nahi da benak. Azkenean RPG aventura klasiko bat da, espazioko Coronus Expanse gune bat zeharkatuko dugu pertsonaia desberdinez osatutako taldetxo batekin, Landerrek esan da bezala, Baldur's Gateko movida bat bezala, baina espazioan eta sci-fi eszenario batean, setting batean. Erabakiak, txandakako borrega taktikoak, eta Pathfinderren be ibili izatenak, ezagutuko dutzue hemen topatu lizkenak, azkenean Pathfinderreko Kingmaker eta bestia, Wrath of the Right, ez da gizela dan, baina oso txukun egindako jokua die, luzeagoak, motzagoak, baduzke bere faioa, baina pentsatzen hori konpontzen joango diela, eta, benetan gomendagarria diela uste dut. Eta nire ustez notizia honena, jada biztela jarraipenakin lanian, izango zala Dark Heresy, eta hau uste dut ezaguna dela, izatez, kampaina, aventura, ezaguna dela esango neuke. Orduan, Leicester, kako txartean, estrenatuko da, orduan, pentsatzen dut, egiten da bitzala, ja notizia dauzkagunean gerturatzen omen da fetxia, baina ez dakit Leicester ze izango da, Lander. Claro, berez aipatu birrena da, Rock Trader hau ikusko dugu lontxe Switch bizen, zeuretik egon da, ordenagailutan, bai. kontsolotan. Baina, Dark Heresy honena ikusi genuen trailerra ondela aste batzuk, eta nahiko aurreratute dauela moten dugu, orduan, pentsera jot 2026ko ezingo dela, bai. Bai, segero badakigu, joku batzuk anunciatzen dituela, eta pixka tardatzen da, gertatzen. Bueno, lokorrien, alan dabe, Warhammerren unibertsoko erritmoa oso harine da, Pioa joku atoten dabez, ez dabe estiroa urte pioa garatzen. Pioa joku, pioa liburu, pioa dana. Warhammerrekoak oso prolifikoa dira hori egia. Bai, zalantzari parik. Oso ondo. Eta, bukatzeko, azkenengo jokure saltoengo dugu. Ze abendu nama bizen, hor da hemen aipatu duzu, abendu oso potentia da, baina egizea estrainaldianak lehenengo erdizen, artirian bugatuta dauzela. Eskorien nena jakitzea, azkenean hori zegoan nahi eta ipinita hola, zain genden, ero evidentemente, inok ez da nahi publikatzea esen oporretan. Claro. Guztia jasado bere oparia. Hori da, kometrako guzaia salduteko mirrira, bai. Eta, abendu nama bizen jasoko dugu, jabeteko jokurik berezizentarikoa, batez be nostalgia aldetik. Terminatorren, batez be Terminator 2 filmien giratuta dauen Terminator 2D, bide No Fate, helduko jaku plataforma nagusi guztizetara, PC-era zen kontsolatara. Eta, kasu honetan, purbete izan da bena da, bigarren filmien historizoak idoize jarraitzu, bai Terminatorregaz, Arnoldegaz, zein Sarah Connorregaz, filmeko estenak eta biziko dugu solako retro estiloko scroll, bidimentsioko scrolleko abentura honetan, apurbete labur biltzearen kontra eta lako bideojoku zarran jokagartezun hartzen dugu, Mega Driveko bideojokuen estetiki egaz, orduen nahiko politxo, estetika eta grafiko aldetik, baina aldi berien oso retroa, Nahi pixa Metal Slug goratzen dizta gizatik. Bai, batez untxak hartu da horre etxain nagusiz, eta lalako helikoptero moduko bat ondoan izpi batzukaz, hori Metal Slugekoa da bigarrenekoa guztiz.
Oro bai, alako gozak hartzen duz, baina nik uste joka artesan aldetik gizien bat kontra dala, bat ez behar magaitxik, esango neke. Baina, bueno, nahiko itxura politxedeko, hau, ikusten da, olako aksiñozko pasarte eta, sekzio desberdinek euko da bezala. Baina, iraganien, Terminatorregaz eta Sarah Connorregaz ibiltziz gain, etorkizuneko beste atal batzuk, beste pasarte batzuk euko duz, orduen, gauza parrize ikusko dugu zela emoten dugu. Osake nahiko itxura politxe, ia zelan urtetan da, baina Terminatorretik, aldetik nahiko topera da bize, bideojoko munduen, ze eukidugu beste jokutxo batzuk behin. Nik uste kriston asertua dela. Ezkenean pelikulako estena pilo bat replikatzen ditu, jendia gustau jakona, da klasiko handi bat, eta jendiak gustatzen jende guztien nahiko da probatzea, ez? Takit. Nik uste bai, ikusten gabe apur bat ribael, bai, justu lan epatu ez, Marvelen Cosmic Invasion, baina antzeko bideojoko asko ikusi dugu, batez bepite mapen generoan, baina beste retro horre altxor batzuk dugu sortik, eta berskuratzeko garaiz da, Terminatorreko bideo solako antzeko jokuek egizizan, Nintendo, Super Nintendo, Mega Driven, eta honek non feitek antzeko bidie jarraitzen dugu, osake bere nitzotxu dugu saltzari parik. Hori da. Ba, bueno, nik uste hauek izan diala abendukoak, ikusten zute abendu amaieran amaitzen dela, jolasen zerrenda, baina, bueno, nahiko haude. Eta, bueno, etxera etortzeko ordua da, ze abendu iritsi da, urtero bezala, eta euskal eta euskarazko bideojokoen bilgune izango da, beste urte batez Durangoko azoka. Eta, bueno, urtero bezalare, Gamerauntxia han izango da, azken finean guretzat urteroko zita bat bihurtu da, era Durango azoka bezalako eventu batean, ja 6 hamarkadako trajektoria bat daukana, eta oso garrantzitsua da. Eta, bueno, aurten abenduak 8an izango gera, bertan, beti bezala kabiagunean izango gera, eta gure ordutegia izango da goizeko 10:30 eguerdeko ordugik arte, eta ero arratzaldez, arratzaldeko 4:00 7:00 arte. Eta, bueno, urtero bezala, etxeko txiki eta gaztenei zuzendutako ekintza izango da, baina betire helduek ere izango dituzte bere bideojokoak eta guztiak probatzeko aukerak. Gainera, Gamerauntxeako euskarazko bideojokoen zerrendan aurkitu ditzazkegun jolasak izango ditugu ibiltzeko aukeran. Guztira 206 bideojoko dauzkagu, eta horietatik 19 izan dira aurten jaso ditugunak, beraz, horietako probatzen nahi da zute posibleki han izango da, ordenariotan ibiltzeko aukera. Baina, aurreko urteko bat, ez dakit ja 2 urtetako aztan errepikatzen, ez gara urten da bakarrik izango. Ze aurten ere, rolariak elkarteko kideak izango dira gurekin batera, azken finean, mai jokoetan, zen karta jokoetan ibiltzeko aukera eskainiko dutelarik. Sarrera irekia izango da, berez. Sarrera irekia da, baina aurreko urteko mekanika bat jarraituko dugu, eta izango da, sartzea nahi badezute, ordu erdiko txandak egongo dira, eta txartel bat hartu beharko dezute, azken finean, azken urtetan asko hasi da gurea, eta aforo kontuatik egiten den gauza da, segurtasun aldetik. Beraz, edozein momentutan goizan zehar kabia ingurutik pasatzen bazerate, txartel bat hartu dezakezute egunen zehar sartu alizateko. Noski zeuei jartzen zain zuen ordu tarterako. Naiz eta 8an izan bai gemergela gehi rolariekena, lehenagotik hasiko da Durangoko azokan bideojoken inguruko partea, ze azken finean abenduak 6an baitare kabiagunean bideojoko sortzaileak izenpean duen euskarazko bideojokoen inguruko proposamen bat abiatu baitu aurten Durangoko azokak, eta bertan hemen inguruko bideojoko sortzaileek bere jokoak aurkeztuko dituzte, kasu honetan aurten 6 joku izango dira, abenduak 6an arratzaldeko 5:00 aurrera. Eta horietako jolas batzuk, Bazterka, Urigabeko herria, edo Taxania, eta gero baita ere, Arrauia ikastolako Elik On, Nire argiguna, Don't Anger the Boss, eta The Last Cage izango dituzue jokatzeko aukeran. Eta, jolas hauek gainera,
aurkezteaz gain, abenduak 8 ere izango dituzue jolas hauek probatzeko aukera gurekin batera, beraz, aurten orain artein badu gamerantzia eta rolariak, aurten 3. bat gehitzen zaigu, izango diala bideojoko garatzaile, beraiek etorriko diala beraien jolasak erakustea, beraz, gure partitik animatu Durangora saltzea, beti izaten dela polita, ekitaldi oso interesantea. Eta benetan gogotsu baldin bazaudete, garaiz azaldu tiketa hartzeko. Txanda, ze lehen urtean jende asko beratu zen txandari gabe, lehen urtekoa zoramen utza izan zen, hainbeste jende nik inoiz ez dut ikusi. Baina, bueno, nik uste pozgarrea dela baita ere, ez? Durangoko azokan jende asko gotea eta bideojokoak hasiera batetan jende gutxi bat gerturatzen zen eta urtero gehiago dator eta ja iritsia puntu bateran non esan den bezala limite bat jarri berdegun ze jende gehiegi dagoela. Beraz, guretzaintzat oso albiste pozgarria da eta nik kaso honetan aurten ez naiz egongo, baina bueno, hemen gaudenetatik Lander bentzatan egongo da, nahi bai diozue Landerreire kasoei, izango zute aukera. Nik uste lanpetuta egongo dala Lander, baina Bai. Azkenin egun potente izaten da, jende pila mobitzen da, baina liberien oso politze. Eta hori garatzaileen presentzizegaz, nik uste ja beste maila batera eruten dugu lebe bai, ez? Egize da, Durangoko azoki evoluzitzen gundala, baina gaur egun beste eduki, piloa, ez? Eta nitzek jasotzen deuz, baina bideojokuek, gure gamergeli egon izen da, baina aldi berien gu beti biligarela, ez? Jokoteknia, Euskal Kemiama eta bestelako ekintza batzukaz, Euskal Herriko bideojokoen industria hau bultzatu gurien, ezagutxera mon gurien, azkenin Durango beran ikuste dut leku aproposa dela oneri buelta bat emoteko. Eta egiz da lehenengo urti dela, badibidez arrobiatik indabe horre alegin eure jokuk eruteko, eta beste garatzaile pare bat be anime dire, bazterka ezagutzen dugu, gure euskarazko bideojokuen zerrendan dau, bujatzokorak, bajazolok indaben prototipo bat, baina, berakutziko eskune da azken finean, urrengo bertsina, azkeneko bertsina, da asko merezi du probetik egizan. Zoramen bat da euskal mitologize eta zute map mekanikak batzen dauzen joku ero bat da. Taxania bezagutzen dugu, kodezin taxan atletik. Martxoan estrene bien, baina aztetxu bete egon zen hor martxan, ez, GeoGeza errantzeko bideojoku hau, inbarriro abiaratzeko eta publikoan hartin ezagutzera moteko asmoa deki, osaka hobe ongitorri ze. Eta pentsen aiot, hori ez, lehenko pausotxo honek emonda, urrengo urtietan ondino garatzaile gehiago animiko ditzela, azken finen, esan dugune gaitxik, leku erakusleio perfektoa da, Durango kasokia, eta bideojokon presentziez nik uste dut gorantza baino ez da bala ingo, osake itzel, eta ia zelako giroan egoten garen bertan. Ziur ondo joango dela. Así que, urrengoan ebengo dugu, ez? Post bat, pre bat egiten gabizen bezala, gero ja ondorengo valorazioa. Hori da. Eta Durangoko esan da, bertan edukiko dugun jokuetako bat aurkezteko momentu heldu da. Ze, Overcooked divertigarri ze euskeratu dugu gamerauntza elkartetik, aspalditzik hasi dugun lana, Ghostone Games Studiosak 2016 zen, argitaratu eban obrie da, aski zagun esango nekenik, mundu guztiak ezagutzen dugu ordureko. Eta, bete genuen, balako joku divertigarri bat, familia guzti zinta dagoena, euskera segotie konten hartzekoa da, eta orduen, zigara betiko lezez, bere fitxeteizetan barneratzen, itxultzeko enbier dizenak probatzen, eta pizkanaka, itxultzie lortu dugu, euskaratzie lortu dugu. Oinarrizko jokue eta bere DLCiek, galdutako pusketa eta eguberritako gozagarri ze itxuli duguz, eta instalatzeko prozesu errasterako orduen, bai oian gurenen laguntzi uki dugu, hau ondo zagutzen dugu beste sale bat, berak jabadeko, esperientzi nahiko luzie eta oso lagungarreze, instalatzaileek prestetan, alako itxulpenetarako, alako modentzako, eta orduen laguntzikatu dutxagu Overcookeden kasuen duzapera hitzeko, orduen besterik barik, Windowsen kasuen instalatzaile jaitsi eta hori erabiltzi baino ez da, joku instaletariko gule. Eta bestalde, GNU Linux edo Steam Decken kasuen, script berezi bategaz oso errez dekogu euskeratzi instaletako. Esan dodan moduen Overcooked oso ezagune da, ja berez, indoguz proba pare bat, gure gamergela tailerretan, umiekaz batera probetako ez, ikusteko ja etxulpena zer moduz da bilen, ikustetan jakien edo ez,
eta ba, ikusi dugu askok ja ezagutzen biela, topera motibita jote ziren ez, berotute, eta azken finen, hori da, bihatzen gendun helburu, osake, zentzu horretan lortu dugu, garai urtuta garametik. Baina ezagutzen ez duzunentzat, Overcooked da eromen multijokalarize, chef izango gara, berez, sukaldarizek izango gara, eta bezeroak eskatzen dozku esan, errezetak prestetie da helburu, barazkizek txikitxuz, aragizara fregituz, sopak berotuz, apurbete, agentzen dozkuena kosineta, ez? Ez da horren errez ezengoz, sukalde desberdinetatek bilko gara, eta gehienetan ez dire sukalde arruntek izango, horrez aparte bilko gara pirata ontxizetan, laurtegizetan, kalien, apurbeteetanetarik, eta bertako oztopoari be aurre eitzeko uni izango da, askotan pertsonak izango dire, edo mugitzen da bilen itxasontzi bet, danetarik egongo da hor. Baina garrantzitsuna da, bakarka jokatzeko aukerigaz batera, multijokalarize dekola, lau jokalarentzako multijokalari aukeri edeko Overcookedek, eta hor azten da benetako, ez? Grazize jokuen benetako sarmie hor ikusten dugu, bat abestiri laguntzen edo izoratzen ibiltzie, kanpaina osoan zier, barreal garaka, aspalditan ikusten genuen oso zer da, eta oin euskeraz gozatzeko aukeri dugu. Okeres baldin banago, Lander, posible izan jolaztea bibiren kontra dolako gauzak, ez? O momentu batzutan tokatzen da. Zango neke badagoela versus moduren bat. Ni berez kanpaina ibinez gizen bat, ja, bada solamenekoa besti jasi biltzeko. Jolastu dutela bestera, uste dut. Eta bastante barra kasu hortan be. Berez, segon nintzen petzetan, bigarrena baitxultzeko arekusak ezadeko zelako, baina orokorri lehenengoak balorazio hobetsuek edekoz, edo hori da zagunena, orduen horren alde ingendun, eta oso txukun, berez osorik itxuli dugu, testu dana dauz, bertan agartzen dizen irudizek, horregaz beharazok ikusten duzela, adibidez, ingelesesko testuetan benetako irudizek dire, baina beste hizkuntzantzat testu normala erabiltzen dabe, adibidez, partidazterakoan prest edo amaitu talakoak ingelesez olako irudi landuek dire, eta bestitan testu normala orduen. Gaztelanera jo dugu adibidez hori itzultzerakoan, dana simplifiketako aldera, eta egiz izan nahiko errez lortu dugu azken finean, eta posteko adinotena, olako gozatxu bete ukitzie, eta nik uste dut Durangon arrakasta hau izango dela, edo bentsete hori espero dugu. Nik uste atera ez zutela Landar fetxarik onenetako daten, ze jolas hau irutzen zei perfektua, gaunetan familiakin eta zaudenean, familiakibikin edo lagunekin edo batera ibiltzeko, jolas oso esan dezun bezala divertigarria, pikeak sortu daitezkena, baina baita ere kooperatu inberdezuna. Nik uste fetxa perfektuan da horrela, nera jolasa gaur ulertzet merke lortu izango dala, ze baduke bere demoratxo bat, alare oso divertigarra izaten jarretzen du, beraz. Jolas perfektua, animatzen zaituzte gainera instalatzeko oso erreza jarri dute, bai laguntzarekin, bai PC-en zein Ubuntun bietan. Beraz, alde hortatik animatu probatzera, eta eskerrak eman, bai Landarretaz zuek ibilizeaten itzulpena egiten, eta baita ere bairi, beti bezala laguntzeatik instalatzaia egiten. Ez, nik uste dute, ordutxu betein dugu, igual ez dugiko denporarik laburantzat. 2 minutu dauzkau, oso oskarri tema ditugu, ilaizkeu. Venga, igual merezi da, ezta? Pare bat komentetiek. Bota. Laburen aldetik, ekizu gure saioan behin da barrera aipatzen dugu Vampire Survivors, eta bere klon guztizek, Megabonk eta alakoak izpide ikusi dugu azkenengo astietan. Baina Ponkle, Vampire Survivorsen garatzaileek, beste bideojokuet iragarri dugu. Vampire Crawlers deitzen da kasunetan, The True Wildcard from Vampire Survivors, nahiko azpititulo elusideko, Vampire Crawlers etxiko da listo. Eta kasunetan, jokagartasune goitzik bera aldatzen dagoen bideojoku da, naiz eta estetik aldetik, Vampire Survivorsen pertsonaizek, spriteek erabiltzen da bezan. Karta, deck builder edo karta sorta eraikitzaile, ez, bideojoku da, alako zigak esploratzera erungo dozku, karta desberdinek biltzen dugu zen bitxartien, eta gero karta horrekaz, erasoak, efektu pasiboak, konboak eta bestelakoak itzen joango gara. Egiz izan, aurkezpena da, egiz eta sprite originalak erabiltzen duzela, ez Vampire Survivorsekoak eta bar, baina aldi berien oso guai dauz, ze horrek lehen pertsonako
irude ingurune batera eruten deuz. Ikusi beharko aia zelan fotzitzen dauen, uste dut Ponklek ja ikesi da bela, domitxe baiko talde txubeto horrez, optimizazio lanak itzeko, baina ikusten dugune gaitxik komboak ez dire simplik izango, hor kriston jaize ikusten dugu erasoana, argizena, efektuena, eta nahiko interesgartzen moten du batez deck builderran sortzaileen txat, baina aldi berien, Vampire Survivorsen horren ondo funtsione da bezan mekanikak eta elementuek bildu da bez, desbloki tiena, jarraipena, denbora guztien sekretuek bilatzen egotie, hori dana bildu gure da bela moten deu Crawler sonegaz. Osak, ni bentzeteko gotxu, orokorren solako jokuen sali, baina nik uste dut Ponklek merezidu da bela. Eta berez, 2006 erdialdien estreneko da, printzipioz, PC-erako, PlayStation, Nintendo da Xbox konsoletarako, eta Android zen iOS mugikorretarako. Publizitatea ja dain dauka. Vampire Survivorsen exituakin, ja nik uste alde hortatik daukala. Ikusi beharko ondo ateratzen zaio noez, baina bueno, ni naiz kartazalea, beraz momentu zutzi ingoet, baina seguru Ponklek daukan gaitasun horrekin gauzat oso divertigarri egiteko, deck builderran zalea dien antzat, jolaz, divertigarri aterako dala. Oso zorua emoten dau. Hori desde logo. Bai. Probatzea mereziko da, seguramente. Iaslako presizan estretan dame bai, jakingo duzu moduen Survivors ultra merkie da, baina igual honegaz beste ja maila batera aldu dire bai, ez? Nik uste jarraituko la merkean zera ateratzen txurroa bezala saltzeko eta... Bai. Baina benetan merkie da hurrengo jokue, ze berez Ronhack proiektu bat aurkesteran ator, Pokemonen girotute dagoena, Pokemon Lazarus estrene da, 1.0 bertxinoagaz, eta, esan mirra dau, eskualde barrize, 250 Pokemon, eta erronka berrizek ekarriko deuzela, Pokemon Emerald Siglas jokuen beste Ronhack proiektu baten sortzaile berberak, Nemo 622 sortzaileek. Berez, Pokemon Emerald, Esmeralda, oinarritxetera biltzen daben bideojoku da Lazarus, baina estetiki guztiz aldatzen dugu, gehiago hurbiltzen da Game Boy originaleko Pokemon Red edo Silver jokuetara ez, nahiko estetika bereziz elortzeko, egiz izan. Halan da, spriteek eta guztiz barrezi dire, bai Overworld edo mundu orokorrekoak, bai borrokatakoak, Pokemonan itxurak, diseinuek, animazioak guztiz barrezi dire. Kasu honetan eskauz, Pokemon barrizek eitzen dauzen Ronhack baten, askotan pastetan da ez, jentiek eratzen dugu Ronhack bat nun eskualde barri bet dau, eta aldi berien Pokemon ize guztizek barrizek dire, ezta. Horren ordez, eitzen dabena da, okerespan abinen lehenengo 6 belaunaldizetako mustruak batzen deuz, 250 Pokemon, orduen hor nahiko txuko aukeratzeko, megaboluzina deko guz, ezaugarri barri pilo bat, esan dugu moduen, Grezian girotzen da mundu barri beteko dugu esploretako, eta nahiko lan txukunein dabela moten dugu, jenti oso posi dau, probedamen agaitzik. Neue bilinaz apurtxu eta zikeran jokatzen, ez? Jokuen sarreratxue probetako aukeri ukiot. Eta oso txukun dagoela esan biarrot, nabari da, eupilako lanain dabela garatzaiek, saliek, eta bentsete gora ipatzeko, Pokemonek Ronhack handi piloa dekoz, super landuek, gauza pilo bategaz, baina honek lortzen dabena da, scope edo, ez? Orokorrien testu ingurutik askorik aldendu barik eta gauza piloa sartu biherrien, ja saga nagusizekin jabesan gauzakaz, hori dana demake edo, ez? Joku klasikoan estetikara buelteta, hori dana kartutxo bakar batien, joku bakar batien biltzi, Nostalgiako ejertzizio bat egiten dute. Bai, guztiz, zentzu horretan, nostalgiz eta aldi berien, karo, Pokemon zarra izagutxetaz, barriztako asko ditzako ezagune dire, orduen bi aldietatik jokatzen deuela saleke bai, ez da? Nahiko Pokemon barrizik dauz, adibidez, okerespan abilen Pokemon Scarlet eta Violeteko Pokemonak beba sortik, pokoko espregatipto danean agartzen dire, nik ezagutu bai, baina ez dutezenak inoz kontrole, orduen, danetari dekogu, bai, horretaz gain, gau eta egun zikloa, zailtasun baia nahiko altue, Pokemon basatizek munduen ikusitxe osuz, ez dire, hausasko borrokak izango, pusliek dauz, mini jokuek, gauza pila batzen duz jokuek, eta hori baitu dugune, Pokemon salie bazaran ikuste dut, merezi da bela probetiek, Nemon Coffee horri aldetik jaitsi aldugu adabakize, horretarako Pokemonen
Pokemon Emeralden ron berezi bet birko dugu. Bertan dauz azalpen danak, guk ezin dugu askorik komenten inguruen, baina, bueno, arretire gartzen badotxue, hor deko zu probetako. Bestela gure webgunin sartu, eta biztiko bertan idatzitze, eta aztekatxu bet be jarretideko gu Pokemon Lazarus honen adabakize jaisteko. Haren, komentatu erdet instalatzea eta oso horrezala, ze leheno irratxea prestatzen aitzala hori ikusten den kamaratik jarriet, eta horrai da. Emulatzaile o konsola hauetako batea martxan daukat, beraz, probatu berkoet. Desde berri geztiate emeste irakartzen eta zaharrak pixat. Puntu harrekin ez, nostalgia gehi gauza berrikuntzakin ikusteko. Bueno. Bai, nire bardin, Osa, Pokemon barrizek, batema probeko eta bar, baina honek retro estetikatxu egaz eta ja besteko zaba dire, ez? Eta horren lan dute dauzen nien. Eta baina Grezia klasiko puntu hori sartzen du, ze beti ikustatzen zaidana, eta Pokemonen inoiz ez dena ikusi, beraz. Protzeko hau. Bai. Deskarratu baina baindik ez nahi zibili. Bueno, kontak ez da zue. Hori da, bai. Bueno, ikusten oin bai, Anander oin bai pasadala ordu betea, eta minutuak eta dana, eta gure esateko ordua iritsi da. Datorren astean, okeres baldin manago astelenian egongo za Durangon, ez da, esan dugu, astelena dela. Eta orduan, egingo ditugu saioak, baina igual oraingoan beste fetxa batean izango da, adi egon, Gamerauntxea kanalian baldin bazarete ikusiko duzue, bestela sare sozialetan be argitaratuko da data, bentsat argitaratu aurretik saioa, eta bestela ikusiko duzue ja diferituan podcast ero bideoan. Ordan ondo ibili eta laizter arte. Agur. Hori da, gara ondo ibili.